Iñaki eta Andoni gara, Bordaxaki proiektua, Otxabagian du kokatua eta hori Euskal Txerri arrazarekin lan egiten dugu, sortu, gizendu eta gero hiltegira eraman eta transformatzen ditugu eta saldu. Dena aire librean eta estentxiboan. Bai, Andoni eta ni Iruñan bizi ginen, astean zehar, eta behin ikasketak eta hango lana bukatu genituenean, tokatu zitzaigun hona etortzea lanagatik. Eta behin hemen geundela bizitzen eta hori, ikusi genuen, argi izan genuen ez genuela Iruñara bueltatu nahi, baizik eta hemen jarraitu nahi genuela, eta hemen jarraitzeko behar genuela zerbait egin, sortu. Genituen lan desberdinak, baina ez dakit ikusten genuen gure burua lan horietan, baizik eta beste batean. Eta beti ere genuen intentzioa lehendabiziko sektorearekin, zerbait egitea, aprobetxatzea hemengo naturak ematen dizkigun baliobideak eta bar, eta beti pixka eta abeltzantzara bideratua. Ikusi genuen Euskal Txerria, bertako arraza bat eta hori egokitu duta gure zonaldera aukera ona zela. Baina, egia da urte hauetan ikasi dugula pila bat, hasi ginen 0-tik edo -5-etik eta goaz ikasten ari gara, pozik gaude egiten ari garen lanarekin eta egia da jendeari gustatzen zaiola, produktua eta ongi ateratzen ari dela. Esan bezala, hori prozesu luze hortan traba asko izan ditugu, baina guk askotan esaten dugu. Izan ditugu bai trabak eta bai laguntzak. Osea, leku guztietan joaten ginenean, aurkitzen genituen aldekoak eta kontrakoak. Eta kontrakoak izan dira gogorra, porque ikusten genituen zirela gauza zailak pasabar genituenak, baina aldekoak ere izan dira oso aldekoak. Osea, ikusi dugu nola jendea bere lanaz aparte apostatzen zuen gure proiektuagatik eta eman behar zituenak, baino gehiago, implikatu direla. Kasi askotan esaten dugu, beraien proiektua ere bazela momentu hortan, porque egin dute kriston lana. Herrian bada jende asko, hasieratik apostatzen zuena gure proiektua ekin, eta hori jaso izan dugu. Hasieratik genuen oso argi ez ginela geratu behar, hori dugu ideia, hau honengatik apostatu dugu, guazen aurrera, ezin bada egingo dugu atzera. Baina behintzat saiatu, eta hori buruan baduzu, nik uste dela hobe esatea, mira, saiatu naiz eta ezin izan dut, ez geratzea hor beti run horrekin, eta egin izan banu, aurrera, egin. Trabak, mila trabak, baina bestalde batetik lehen esan dugun bezala satisfakzioak ere dira handia. Osea, nik uste bukaeran merezi duela, Eta animo lortuko duzuela. Hori da. Eta hemen gaudela laguntzeko, behar denerako, ere.